Asteazkenean Irizar konpainia bizitatu genuen, Irizarren autobusak egiten dituzte. Eta batez ere, eraman gintuzten, edo hartu gintuzten autobus elektrikoak eta oro har ibilgailu elektrikoak egite dituzten fabrikan. Benetan bizita interesgarri izan zela, han ikusi genuen zelako ereduak saltzen ari diren, fabrikatzen eta saltzen ari diren munduan zehar. Eta batez ere, ikusi genuen, baterietan oinarritutako ibilgailuak egite dituztela, baina baita hidrogeno berdez dabiltzan ibilgailuak. Garapen teknologiko benetan aurreratu egiten ari dira Irizar enpresa honetan. Beranduago joan ginen Gema da Irizarren filial bat, eta Gema ikustera eta Geman elektrogailuak tentsio handiko edo intentsitate handiko elektrogailuak egiten dituzte eta erabilera desberdinak dituzte, baina interesgarriena da ari direla mundu osora beren produktuak esportatzen eta parte hartzen ari dira zientzia big science deitzen den alor horretan ere bai produktu benetan aurreratuak eskaintzen, oso interesgarria. Bestalde batetik, ostegun goizean, unibertsitate legea aurkeztu genuen unibertsitatei alde batetik, unibertsitate sistemako kideei, unibertsitate sistemari eta ikaslei, unibertsitate ikaslei, eta gero komunikabide ere bai. Aurreko asteetan egin ditugun bideoen sortari jarraipena emateko esango dut, lege honetan garrantzia ematen diogun beste ikuspuntu bat zaintza edo arretarena dela. Legean, eta nik dakidala lehendabizi arautegian, legean indarra ematen zaio edo behintzat sartu da, unibertsitateko kide guztiek dutela besteak zaintzeko egin beharra. Eta hau da, benetan berria den ikuspegi bat edo xedapen bat. Bestetik berezko unitatea sortzen dira, bai berdintasunaren unitatea, bai dibertsitate unitatea eta baita ongizatearen unitatea. Gauza batzuk besteekin batera osatzen dute pertsonen zaintzaren aldeko programa legislatibo oso.